Nola ezagutu zenuen zure azken maitalea? Nola hitz egiten duzu urrun bizi den lagun min horrekin? Zenbat aldiz idatzi duzu maite zaitut WhatsApp edo Telegram bidez? Gure harreman afektibo ia denak pasatzen dira modu batera edo bestera gure pantailetatik. Eta kasu batzuetan, beste aldean dagoena inoiz besarkatzera iritsi gabe. Bai, digitalak bakarrik diren harreman afektiboak ere badaude. Eta spoiler, gero eta gehiago izango dira, edo ez? Her filma ikusi baduzu, badakizu zertaz ari naizen. Joaquin Phoenixek ordezkatzen duen pertsonaia bere bizitza antolatzen laguntzen dion adimen artifizialarekin maitemintzen da. Izango gara gai geu ere horraino heltzeko? Litekena da, baietz. Baina, az gaitezen, badezpada, pertsonen arteko harreman afektibo digitalez. Ligatzeko edo harremanak egiteko aplikazioak dira adibide nabarmenena. Tinder, Kaixo Maitia, Grindr, Badoo, Hinge, Mythic, pandemiak areagotu zuen lehendik indartsu zetorren joera. Eta gaur egun, biztanleriaren zati handi batek probatu du bat edo beste. Mota eta klase askotakoak daude, baina funtsean, argazki eta testu multzo batzuen arabera, aplikazioak erakusten digun pertsona gustatzen zaigun edo ez, ebatzi behar dugu. Biek, elkar ontzat joz gero, aplikazioak hitz egiteko aukera emango digu. Bi ez ezagunen arteko solasaldi digital horrek ebatziko du harreman horrek bidea egingo duen edo ez. Une horretan, apenas dakigun ezer beste aldean dagoen pertsonaz. Ez dakigu sikera egiaz esaten duen pertsona hori ote den edo ez. Eta hala ere, nolabaiteko jolas bat hasten da, soilik baliabide digitalen bidez ematen dena. Kontu berri samartzat jo dezakegu, baina ez pentsa. Messenger eta txatirekiak ezagutu genituen milenialok, ondo dakigu zer den pares-pare sekula hitzik trukatu gabeko jendearekin txateatzen aritzea. Batzuetan, baita lagun minak bihurtzeraino ere. Eta dozenaka urte lehenago, ez ziren gutxi, karta bidezko korrespondentziak elikatutako maitasun historiak. Baina, maite jolasak aluan utzita, hain desberdina alda kontua. Irudikatu zure lagun kuadrilla edo familia. Zenbat aldiz hitz egiten duzue denek aurrez aurre eta zenbat aldiz pantaila bidez. Edo asko estimatzen duzun lagun bat zoriontzen duzunean, nola egiten duzu? Ez da distopia urruneko bat, oraina da. Gaur egun pantailen bidez ere maite mintzen gara. Pantaila bidez ere zaintzen ditugu gure lagunak eta pantaila bidez dakigu gure gertukoenen berri. Horrek dakarren guztiarekin. Aurpegi zoriontsu bat bidaltzen duzun aldiro bat aldator zuruneko sentipenekin. Zenbateraino ematen digu gure sentimenduak mozorrotzeko aukera? Orain bai, jo dezagun lur lokaztuagoetara. Posible da gizakion eta makina oso garatuen artean harreman afektiboak sortzea. Posible da? Bai, behintzat norabide batean. Erantzun pertsonalizatuak ematen dituzten adimen artifizialeko chatbotak garatu ahala gero eta gizaki gehiagok sentitzen duten nolabaiteko gertutasuna hori eskaintzen dieten aplikazioekin. Zer esanik ez, ahots bidezko sistema bat erabiliz gero. Eta ez da harritzekoa, denbora gutxian izugarri garatu da adimen artifiziala. Eta gaur egun, konbertsazio oso pertsonal eta gertukoak izateko gai diren ereduak badaude. Horrek, aukeraz eta arriskuz betetako mundu berria ihartzen digu aurre. Aukeren artean, bi hauek adibidez. Bat, osasungintza. Badira martxan, diagnostikoak egiten dituzten edo lehen mailako arreta eskaintzen duten chatbotak. Baina baita, gaixotasun mota jakin bat duenarekin harremantzeko eginak ere. Adibidez, Alzheimerra duen norbaitekin. Chatbotak oso tresna egokiak izan daitezke haien bizitza atseginagoa egiteko. Bi, konpainia. Bakardadea da gure garaiko gaitz handietako bat. Ezingo dute inoiz pertsona baten konpainia fisikoa ordezkatu, baina nola chatbotek, ala robotek bakarrik sentitzen denaren egoera arindu dezakete. Are gehiago, badira etxeko animaliak ordezkatzeko diseinatutako robotak ere. Zakurre dokatu baten funtzio bertsua betetzen dute, baina elikagaiak jan eta isuririk egin gabe. Baina badaude kezkatzeko eta kontu ibiltzeko motiboak ere, eta ez edo nolakoak. Bat, norbaitekin harreman afektiboak sortzea beregan eragina izateko modu ezin hobea da. Algoritmoen diseinu enpresa pribatuen esku dagoen neurrian nola jakinez gaituztela interes ekonomiko edo politikoen arabera manipulatuko. Bi, kontaktu fisikoak berezko doai lasaigarriak ditu. Nola eragingo dio gure osasun mentalari etxean bertan eta 24 orduz konpainia pertsonalizatua izateak? Utziko diogu pertsona errealekin harremantzeari? Hiru, euskaldunon kasura etorrita, zer gertatzen da adimen artifizial horrek zure ama hizkuntza ulertzen ez badu? Horrek mugatu dezake tresna horiekin lotura emozionala sortzeko izan dezakegun joera? Honaino, harreman digital afektiboetara egindako hurbilpena. Zer diozu? Gero eta normalagoa egingo zaigu? Thank you.